India edo Ego Ameriketan soilik munduaren iluntasunera oso erraza da kaltea egitea erosoago ezen ez ulertzea baina bestaldean daudenentzat ez dago inolako aukerarik beste aldean disfrutatzen dira beste aldetik mundura begira begiak zabaldu mundura begira dena kontrolpean, bide kontrolpean beste aldean munduari mira ikusi ditut formak zulatzen baita ere ibaiak zeharkatuz eta zu hor zaude telebistaren aurrean kafean datzea zein erreza baina zure beldur guztiak zurekin doaz begiak zabaldu